68an munduan, karo, oihartzunak ere ailegatzen zitzaizkigun. Eta nik uste horrekin lotuta ingo genula guk. Inguru hortatik sekuadila bat zegoen eginik, lehen biziko aste kulturala. Zer zen aste kulturala? Gogoratzen dudan bakarra da, egin genula Buñuelen pelikula bat ekarri. Claro, ordurako antzerkiarekin bagen bilen, eta behar bada Buñuelena, igual Roberto Anduezak edo txibatuko zidan. Gogoratzen dudana da, hor hurbildu zitzaigula Jose Julián Baquedano. Nik Jose Julián Baquedano arrezkero estimatzen dut asko. Jose Julián Baquedano da gure herriko beste arraro bat. Arraro handi horiek behar ditugu asko guk herrian. Arrarorik ez dagoen herrian, malo. Ez dau zer eginik. Bai? Ateratzen dan jendea, diferente dana, horrek laguntzen digu pentsatzen. Eta Baquedano bazan ordurako ere zineaz argitu nindun eta, liburatutak eritu ginen zenbat zekien zineaz. Eta zekien guztia zen bere kontura ikasitxakua. Ze esan oso soziala ordurako edo laguna askorik etzeukan. Orduan urbitu gintzaizkion, pizka bat, ez gehiegi, baina pizka bat. Antzerkikoa esan duzu. Antzerkikoa bai, antzerki, Leopoldo Zugazare atzean, antzerki taldea sortua zen Roberto Anduezak sortua, baina Roberto Anduezaren ideia Leopoldo Zugazak bultzatuta, berak esan da beti, ordundik edakinik. Eta oso importante izan zen, ze antzerkiaren inguruan, klaro, hasi ginen, antzerkia maite genunok gustatzen zitzaigu. Harinago zuten Durangon, ez dakizu, baina Durangon eskola dominikaletan egiten ziren teatroak. Egiten ziren antzina, hori nik amari entzun da, eta egiten ziren zarzuelak eta lakoak antzesten ziren. Eskola Dominikala, Santana, ostean, Kilkoloren orduan. Hori izan, maila kulturala hori izan. Orduan, Anduezarekin batera hasten gara Brecht errepresentatzen, neronek Brecht errepresentatzen. Grazien baten ditzeka, antzerkiz oso gutxi genekia, baina hasi ginen, seriotan antzerkiaz eta beket eta, guk asko irakurtzen, bazegoen primer acto deitutako aldizkari bat, eta aldizkari hori jan egiten genuen. Primer acto, ez ginen literatura, baina alde hontakoan, Anduezari esker, Anduezak sortutako zer horri esker, eta gero antzestu ere egiten genuen. Eta ez bakarrik antzestu herrian, astarloan egin genuen errepresentazioaren bat, fabriketan ere bai. Guk antzerkia egina daukagu Zaldibar eta Berrizko fabriketan. Zeratik, Andueza Berrizkoan bai, eta Zaldibar ere bai, Anduezak gogoratuko dago beto. Bera fabrika baten egiten zuen lan, Jesus Maria Agirre gerente zegoen fabrikan, Ermuan. Eta orduan, ez dakit, Berrizko fabrika, ez dut uste Ermuan egin genunik, ez dut Berrizen egin genula. Eta Zaldibar, hor daukat, errepresentazioak langileak, imaginazazuen langileak burdinak gutxita, eta gu antzerkilariak. Hori bada polita ere bai, ez da, bueno. Hangoak, gure talde horretan geundenak, baziren Niko Alberdi ondo goratzen dut. Roberto Anduezak itzegin behar dugu. Bego Gonzálezek ere egin zuen nirekin lan. Bego González gero Durangotik kanpora joan zen. Geroa taldea ginean, Geroa izena zeukan taldeak. Geroa talde hori, gero Anduezak utzita Paco Obregonek hartu zuen zuzendaritza, eta beste bide bat hartu zuen. Oso bitxia zen. Ondo gogoratzen duenik, ikusten nebala. Antzezpena egiten genuenean, lehen eszena bestea, eta
nik jendea erderaz egiten eta esaten, no, Jesus Maria zelako azentua daukaten. Eta egun baten grabatu egin zuen Robertok dana, neurea barne, nire burua entzun nuen. Zelako parrea. Zelako parrea, kao. Danok eukan azentua, nik azentua bestiek, ez dakizu. Ez zer horrek.